Kaixo lagunok, gaurko honetan alakuizin edo guretzat sukaldera izeneko mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Alakuizin jolasa 7 urtetik aurrerako 3 eta 5 jokalarin artean jolasteko jolasa da. Jolasian hasi aurretik kaja zabaldu edo kasu honetan, lapikoa eta pia zabalduko edukidan atara eta jolaserako prestatuko gara. Ze elementu dauku alakuizin edo sukaldera mai jolas hontan jolasteko. Karta jolas bada eta hainbat karta ditugu. Alde batetik baditugu errezeta kartak, kolore desberdinetan, eta errezeta karta honek beraien ertzian badakarte hainbat puntu. Eta azpikaldian errezeta hori egiteko ze osagai behar dien. Kixe bat egiteko behar da esnia, arrautza, gazta, badaukitugu olako hainbat karta. Beraz, errezeta kartak alde batetik, eta bestalde baditugu hemen osagaiak. Patatak, arrainak, piperrak, azenarioak, nudelsak, arroza, osagai pila bat, sukaldian, sukaldatzeko biharrezkoak izango dienak. Jolasian hasi aurretik, karta danak nahaztuko ditugu, bai errezeta kartak eta bai osagai kartak, ondo nahaztu, eta zuzendari funtzioa beteko dagoen jokalarexak, ingo dagoena da, karta horrek banatu. Eta zenbat karta banatu barko ditu? Hemen ondo nahaztu nabil. Jokalari bakoitzari 7 karta banatuko jako, eta karta horrek buruz bera ipiniko ditu jokalari bakoitzak bera aurrekaldean. Hontxe ikusiko zuen. Zuzendarexak sukaldari bakoitzari 7 karta banatu ostien sukaldian montauko da. Horretarako 9 karta ipini barko ditu mai gainean multzo baten, holan, hirukoteka. Eta sobera geratu dien kartak ipiniko ditugu multzo baten bera begira alde baten. Ikusten duzu, 9 karta honek osatuko dago sukaldea. Eta kasu honetan, jokalari bakoitzak baldin badauka bere kartak bera begira, esaten da sukaldia itxita dagoela. Nola jolasten da? Zuzendarixak emungotza hasieria jolasari. Eta horretarako esango dagoena da sukaldera, Eta sukaldera esan dagoenean, jokalari bakoitzak bere eskuko kartak ikusi halko ditu. Eta ezin da jolasan helburua, esan dut moduan, errezeta kartak daz eta baita osagaiak, Jokalarixak saiatu barko di errezetak osatzen, Eta horretarako aukeria daukie sukaldian dazen osagaiak eta eskutan daukien, sukaldian dazen kartak eta eskutan daukien kartak elkar trukatzeko. Hori beti banan-banan, ez? Nik eineikena da, gure baldin badot, karta hau hartu, nire eskutan ipini, eta beste bategatik trukatu. Jokalari batek uste dauenean errezeta bat osatu dauela, ingo dagoena da, karta horrek aparte itxi, hemen holan, eskinatxo baten aparte itxi osatu dauelako. Jokalari danok aldi berian jolasten dugu, ordan ikusten duzuen hemen, ulertu edo pentsauko zuen moduan, hemen movimentua handixi egongo da. Posible da jokalari batek ez eukitzea kartarik trukatzeko eta bere kartak hartu eta bera begira ipintzia ulan. Horrek zer esango dugu, bere sukaldia itxita dauela. Norberak aukeratzen dugu, noiz itxi eta noiz zabaldu, hemen eguten den movimentuan arabera. Eta zer gertatuko da jokalari bat ezik, beste danek sukaldia itxi baldin badaue. Ontsi esplikauko zuet. Jokalari batek ezik, beste danek sukaldia itxita baldin badaukie, lortutako errezetak konprobatzeko momentua heldu da. Eta hori ningo duguna da, errezeta danak konproba berro ondo da zen. Eta ondo baldin badaz, edartu, baina ez baldin badaz, errezeta hori galduko da. Eta aukeri aukiko buena da, hori da, momentu horretan bebai, sukaldian eskura da zen karta danak, gehi jokalari danek eskutan daukien karta danak batu, eta barrixen barri beste 7 karta banatu jokalari bakoitzari, eta sukaldian karta barrixak batu. Eta oin gidarixa denak barrero zer esango dugu, sukaldera, eta jokalari bakoitzak barrero bere kartak hartu,
Eta saiatu beharko da, osagaiak eskuratzen eta errezetak itxen. Ia zer lortzen duen, a ber. Hori nik, baina pentsau, aldi berian, beste jokalari batek jokalari honek osatu da berresetia. Eta hemen jarraituko jolasian noiz arte, hemen bera begira dauen multzoa bukatu arte. Eta zer ringo dugu multzoa bukatzen danean? Konprobau jokalari bakoitzak osatu dauen errezeta danak zuzenak dien ala ez, eta zuzenak baldin badie, errezeta horrek daukien puntuak batuko ditugu, eta horrek ikusiko dugu, ia nork lortu dauen puntu gehien. Eta hoxe, puntu gehien eskuratzen dagoena, izango da, sukalde honetako txef, mundialena. Hoxe da, alakuizin edo sukaldera mai jolasa, etxeko txef txikiekin jolasteko, jolas divertigarri eta zoro bat, baina batez be, divertigarria. Gaurko bideo hau gustuko eduki baldin badozue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eduki gura baldin badozue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segi adi gure sare sozialei.